Arratsaldeon eta ongi etorri gure saiora, gure jaialdia. Ni Andrea naiz. Eta ni Nora. Eta ikusentzunezkoen produkzioko ikasleak eta jaialdioen kosortzaileak eta ekoizleak gara. Gure jaialdia Erandion otsailaren 10 eta 11 ospatuko dugun disiplina anitzeko jaialdia da. Mekoizpen zikloko 2. mailako ikasleok sortu eta aurrera eraman duguna Erandioko udalarekin batera. Erabat doako izango da, eta musika kontzertuak, antzerkiak, kirol lehiaketak, txikientzako jokoak, dantzak, hainbat erakusketak, eta jarduera pila bat gehiago izango ditu. Gaur gurekin gonbidatu oso berezia daukagu, Afrika Iban, abeslea eta telebista aurkezlea. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ongi etorri gure saiora eta mi esker etortzagatik. Zer modu zauz? Ondo zan bihar, ondo nau. Bizkarkan txata holan, baina eharto. Bueno, azteko, zaila da kontuan izan da genero musikal askotan zaudela, baina nola definituko zenuke zeure musika eta zeure burua? Nere burua eta nere musika, baltza, bisak. Musika baltza itzen dut, baltzanaz, gustatenaz soul, rhythm and blues, R&B, hip hop eta olakuak. Eta nik itzen dute musika ez da asko lantzen hemen Euskal Herrian, batez be, baina nire gustaten ja eta jarraitzen dut hori itzen. Bai, bueno, eta fusio hori dago euskaraz egitearekin. Bai, hori gatza da. Nahiko gatza sartzeko, ze estilua bera ja nahiko, ez dakite, komplikatua da, jentiantzako, da ordune ganera euskaraz abestia askoz bezaia baina bueno, amentxe gagoz. Bai, beti izan duzu argi musikara dedikatu nahi zenuela? Ez, txikitan nek izen zer izango nintzan, nahi nebane abokatua izan, imaginatu. Hasi nintzan, zuzenbide ikasten, lagaine ban, da gero musikia sartu zen ere bizitzian 18 urtea zero. Da horre, deskuritu nibane, nahi nebala horre. Eta nola zizinen, 18 urterekin? Reggae talde batian, koruak itzen, que no falte, holan derrepente, izan zan, da gero hortik ja, etxaiak egaz, jarraitu neban, da hortik ja, bueno, Fermin Muguruza, ez dakiz zer, eta nire proiektua, eta neban bakarrik. Ondo, zeintzuk izan ziren zure erreferenteak? Osa, zein inspiratzen zituzten? Stevie Wonder, Aretha Franklin, talako musikariak Sade, Whitney Houston, Kool and the Gang, ez dauz ezagutzen, olako talduak. Bai, bueno, gehienak bai. Notorious Big, Tupac, Lauryn Hill, olako musikia. Bai, oso honak. Eta zuzeuk konposatzen dituzu abesti guztiak, ez? Edo zein da horrelako prozesua? Lagun batea zeitzen dudana, batxutan eugeitzen dut musikia, basiatolan da gero eruten dute nire launen gana, estudizura, da bisonatian eitzen dugu. Ero bestelan berak itzen dugu musikia, eta letria beti neuke itzen dut. Bai. Eta ero bisonartian eitzen dugu, ero bakotxake berana da gero ja elkartzen gara, eta bisonartian dana eitzen dugu azkanian. Osea, bikote bagara, talde bat. Duela oso gutxi, atera duzu abesti bat, izenburuak ondo adierazten duena, musika deitzen dena, dantzara ezten duelako. Horretan musikaren boterea hitz egiten duzu, eta zer nolako esan nahi du horrek zuretzat? Letrian esaten dutenan, musikian eretzako dana da. Momentu tristietan ero bajutan, igotzen nau, da posik nagoenian musika entzuten dut, beti nau kantaten, honetaz bizinaz, ondala pila bat urte, musikia bakarrik itzen dut, ero pintzaten dut, ero abesten dut, ero zerre musikaga zerloa soinatuta dauen, zerre itzen dut beti, ordune, zango neuke, netzako dana dala. Eta zure musikarekin, zer mezu edo zer transmititu nahi diozu, jendeari edo zer sentiarazi nahi diozu jendeari? Ez dute zer konkretu holan adierazi nahi ez, depende segun ze momentutan nauen. Posi nauenian, mesua positiua izango da. Beste kanta batzuk edeko da solan tristiagoak, ero mesu politiko bat, ero pertsonalago bat dekotena, baina bueno, normalian positiboa izaten saiatzen naz. Da gero kritika batzuk egin birdirez bebai ez, emakumeen kanta dibidez ez dakite entzun duzuen ero, nahiko feminista da, emakumeari omenalditxo bat ineban,
Eta holan, ez dut inoiz pentsaten ezer ingoten eta ez da zelan ingo duten bez. Ataratzen da, eta listo. Musikia horretako ez. Bai. Bueno, niretzako behintzat. Eta jaialdiaren ideia lehen entzun zenuenean, zer pentsatu zenuen edo zen izan zen lehenengo pentsamendua? Esan eban, ze ondo kontzertu bat, ze ez dut askorik izaten, pentsan eban aire freskoak, ze gaztiak sariz eta gaztiak deko zen poteria, hau eitzeko tipuak esan hauen zeuek antolatzen dozuela dana, eta kriston biharra daue festival baten atxian, orduen arrotasuna eta postasuna eta freskotasuna sentitu neban, ez da hitz. Zan eban, apai gazteria, gauza politxak itzen, bai. Eskerrik asko. Bueno, azken galdera, etorkizunean musika ez gain beste alderdi edo proiektu artistiko batzuetan ibilik nahiko zenuke? Nabil, baina zindot esan, baina superpotentia izango da. Bai, ikusiko zue, gutxi barru ganera. Da presentaten, gauza presentaten telebizioan, da DJ-a gustaten jatasko musikia epintzen, bai. Baina musikaren aritik ere, bai. Bai. Da soul, R&B, rock, dantzateko arrege eta holako musikia pintzen, da gero dekote proiektu bat ezin dotela esan, baina gutxi barren txungo zuen. Bueno, pues adiengo gara. Bai, egon nadi, bai. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteko eta artetxoa bateratxagatik. Zuei. Eta ez ahaztu gure jaialdian, Afrika Biban entzungo duzuela otsailaren 10ean, gaueko 10etan. 10etan, bai. Udaletxeko plazan. Eta jaialdian ikusiko dugu elkar, eta sorte handia proiektu sekretu eta ezain sekretuetan. Berdin zuei jaialdeaz. Bueno, eta saio ni bukaera mateko ordua da. Otsailaren 10ean eta 11ean itxaroten zaituzteguenan Erandion, eta artista gehiago ezagutzeko, kanalan sartu. Eta ez ahaztu, sare sozialetan jarraitzea guztiaren berri izateko. Laster arte!